irabazle, Astoria Senere Erlojupekoan irabazle, Jon Izagirre! Tipioz, ondo ikusten naiz, ez? Gero, ikusi barra dago, ez? Kamino jarriko bakoitza bere lekun, eta bueno, hemen etxe ondone korrituta, ba, gogotxu egia esan. Bueno, elburu da irabaztea, ez? Balberde ikusten da, ba, bueno, fisikoki inoiz baino beto dola egia esan, eta bueno, saiatuko geha, ba, alde guztietatik, ba, beakin irabazten, ez? Gripe bat jota egon naiz azkeneko 15 egunetan eta bueno, merma utzi dit, ez? Baina bueno, beti berezia da Euskal Herriko itzulia Euskal Txirrindularitzantzako eta saiatuko gara aldan ondoen egiten. Gasteizeko eta patola bebizkota daukazu? Bueno, gustatuko litzaidak ez, ni Gasteizen jaio nintzen eta bueno, gustatuko litzaidak ondo ibiltzea eta aligindu ingo naiz, baina bueno, gauzak ez dira arrezak eta gaur egun irabaztea oso zaila da ez. Ba, ilusinoz ez, azken etxeko karrerie beti ilusinoz biltzen da. Ondo prestatu dut, fizikamente ondo da, baina, bueno, azken aste honetan arazuek pixkate osasun aldetik, eta pixkate ahul samarra heldu nahi, baina, bueno, pixkanaka nik bezuzte hor guelta eman dutzatela. Albert eta kontago seguri izango direla aurrean, ez? Gure taldetik ere nik uste dut Kisoloski eta Frank bertan izango direla, eta bueno, talde guztia saiatuko dira bat emata aurran sartzen, ez? Bueno, nik etxe gata favoritari, baina eraztekotan nik jarriko nuke kontador, baina, bueno. Balberde eta kontador izango direla favorituenak, ez? Balberde oso gore ikusten zaio hori Gran Premio Induranen oso ondo ibili zen, eta, bueno, ikusiko du ea zelan da bitxaten hemen, ez? Kontador, Balberde, getuzki, betiko jentia horren, ba. A ber, gaur ikusiko dugu favoritak ez zelan da biz, eta, bueno, aberitzeko ondo ibitzen behira, Izagirre anaiak aurri eta Beinat, eta nik uste dut, eta bueno, hori izango dira hemen gure asmoa ibiltzea ondo. Alejandro Alberde o Contador? Toni Martin. Alejandro Alberde uste ez kapain bardara, gero hor dago aldapa bat, eta guak entro esprinterrak ez dut hor handikin, gauza handikin. Izan gara atzo ere, ba, bueno, taldekideak atzo iritsi zirenak ikusten izan ziren, ni aurreko egunetan izan naiz, gaur egun gogorra, ez, agian, ba, arrateko egunarekin batera gogorra bentarikoa, ez. Bai, ikusi dugu, ez, guk ez dautzen genuen aurretik, baina, bueno, taldeko batzukin etorri geha ikustea, eta egizan, ba, karagirri horra da, eta, bueno, ikusiko dugu abernu batatzen da. Pasadan astean ikusi nuen nik, eta oso gogorra da, kriston gogorra. Gogorra eta luzie da, eta orduan, seguru, diferentziak egongo dira, gero sarrera estu dauk, orduan sartzeko be urduritasun egongo da, eta puntu delikau da. Mila zer, Bale, ba.